Aitatxo eta ni banatu egingo gara. Ez da egia. Aitek ustera joan beharko zenuke. Betiko txaparekin hasi behar duzu, nahi? Ena batera postu zure itzulerak. Badakit hori. Nekez, konponduko gara gubiok ondo. Esango zenion alkate Andreari nire terrenuak ez daudela salgai. Dena dago salgai. Mendeko hartzen ari zara, Noiz ikusi zenuen Sergi azkeneko aldiz? Ez du bere beririk? Utzi mezua, agur. Udalekuetan liatu egin ginen. Abai, zubiok... Kontxo, lehengusina ditu beharko dinat orduan, lehengusina. Ez dakit nola esan. Ez da esan bat dizudan ere. Jakin behar dia segertatzen den laguntzeko. Itxaso behar dugu. No. Ni hablar, berriro ez. Entzun aurrena. Nik ez da ezer. Ez dizute zebe galdetu. Ze izkutatu duzu hor? Orain biktima papera hartu behar duzu. Biktima? Berriro saiatu nahiko nuke. Ezin da, tipo horretaz fiatu. Zer egin behar dut? Zure batek ez baritz. Nik ere behar zaitut.